Etxe txiki txukun baten zure aitetamekin zinan bizi, zintzo bizi, ene maite kaitxalin. Ene maite, ene maite, ene maite kaitxalin, sekulako eta betiko galdu zaitut kaitxalin. Baina eder zinan zinez, zinez izar bat bezin, ile gorri, baita zorri, zuk bazenun kaitxalin. Ibaiera zinan joaiten, zure ahate beltzekin, goiz batean, bat batean, ito zinan kaitxalin. Lehertu arte zenuen edan, sabel bete urzikin, nik bai, minez, minza minez, negaregin kaitxalin. Ilerrian, bada lore, eguzki lili krabelin, zu zaituzte, badut uste, ongarritzat kaitxalin. Bueno, ba, hau kanta bat da, ez da, ni, osea, esagutzen dut, ba, kanta delako, no? Bai, Oskorri abesten dugu, eta oso ezaguna da Euskal Herrian batez ere. Bai, eske, euskeraz bada. Bai, baina Oskorrik ere mendik kanpo, eta itzulita egon daiteke. Ah, jo, eske oso, ose, arraroa da, no? Osea, da amodio eta gero hiltzen da bestea. Bai, begira, ene maite kaitxalin, sekulako eta betiko galdu zaitu kaitxalin. Lelo horren bitartez, ba, gai nagusia azpimarratzen du, oda maitasuna eta bere andre gaia edo gustatzen zaion neska galdu duela. Baina zer gertatzen da, osea, bizi da kaitxalin etxe batean, eta gero joaten da ahatekin, jartzen du ahate beltzekin, zein izango da hori? Zakit, hori, ba, ibaira doanean. Do. Ez que, osea, hori ahate beltzena, eta gero, sartzen da, ibaira eta hiltzen da, ito egiten da. Bai. Joe. Osea, abestia polita da, baina gero oso amaiera. Agian, antzekotasuna izan dezake Jon Miranderen bizitzarekin, bera, ez dakit. Ah, bai, bere buruaz beste egin zuen. Bai, eta, ez dakit, amaiera beltzak eta horrela ba, bere bizitzarekin kontsidetzen du eta agian hor zer ikusiak daitezke. Bai, gainera eske, osea, kanta, gero, entzun duzu noiz baitan, nola kantatzen dugu Oskorri eta da gero eske, beltza hori, ate beltza hori zait sartzen, ez? Bai, kantaren gai nagusia ez, gauza zailena izan daiteke, bestea oso erraza. Gresa egiten dit azkenengoa. Zu zaituzte, badutuzte, ongarritzat kaitxalin. Osea, hiltzen da, eta bere izango da, euskililik, osea, krabelinen ongarria. Jo, segulau fuertea, eh? Bai. Eta, ba, hasieran ere hemen ikusten da, lehenengo esaldian, etxe txiki txukun baten, hor, ba,